Audientzia eta ikasuzena arteko desberdintasunak eta, bueno, gaur egun eta egiteko adibide batzuk, ibili nahi zen Donostian bere garaian ekintzatzen duen dago ekimen batekin eta ikatuko dugu feminismoaren inguruan hausnartu du, ez? Oso positiboa, ze, bueno, jende pila-pila bat etorri dan, bueno, nik bintzat bainat, ez nun espero horren dezte jende etortzea, eta gero, bueno, oso hausnarketa ezberdinak egon dira, batzuk izan dira ekintza konkretu batzuk, beste batzuk izan dira legea ustearekin planteatu zian kanpaina batzuk, eta, bueno, ba, feminismotik indeuna hausnarketa izan da gehiago, ba, bueno, pixkat pentsatzea eskubide zibil eta politikoak gaur egun izaera politikoa ematen zaien eskubide horietatik haratago, pentsatzea aitortza politikoa ere behar dutela zenbait eskubide, zenbait bueno, elementu ba, pertsonalak, intimoak edo norberanak ez pentsatzen ditugunak diala, gauza importanteen artean ere badagoela nola definitzen dugun gorputza, nola definitzen ditugun harremanak eta desobedientzia zibila ere edo desobedientzian jarrera hori ere ba, eraman dezakegula ere guzti. Gazteria gogo handia ukala desobedientzia eta martxan jarri eta bueno, aurre eramateko, ez?